Anaiz Agirre Olagarai deitzen naiz, Atalant zinemagelan ari naiz lanean, duela ia 6 hilabete. Gabarra film sortu da aurten 2017an, iparraldean eta Frantzia osoan euskal filmak banatzeko. Baina proiektua sortu zen jadanik 2013tik goiti, Baionako Atalant zinemagelak zuen garaian xedea ukan hemen iparraldean euskal filmak eskaintzea. Konturatzen zen, hegoaldean bazela dinamika bat zinemaren inguruan, euskal zinemaren produkzioa nahiko lodia zela, eta hemen iparraldean ez genuen aukerarik film horiek ikusteko. Beraz, 2013an hasi ziren euskal filmak banatzen, formatu esperimental batean edo, eta pixkanaka hasi da proiektua egituratzen, eta iaz amama banatu ginuen, eta film horrek nahiko arrakasta izan zuen Frantzia mailan. Urtean 2 edo 3 film banatuko ditugu, hori da gure xedea. Eta gure uste dut indar gunea edo indarra da iparraldeko beste zinema aretoekin elkarlanean ari girela, eta hori normalean ez da gertatzen, gela bakoitzak badu bere programazioa, bere lana, baina hemen badira ia 10 zinema areto iparraldean. Orain iruditzen zait, zinez izan dela hutsune bat edo nik hutsune kultural bat, ni ari izan naiz zinema ikasten, hemen Baionan, lizeoan lehenik, eta gero formakuntza profesional batean Biarritzen, eta inoiz ez gaituzte aipatu euskal zinema edo hegoaldean dagoen dinamika Donostian, Donostiako zinemaldira inoiz izan, eta beraz, ni nire ikasketetan pentsatzen nuen zinema egiteko Parisera joan behar dut, eta Parisera joan nintzen, eta artxibategi batean lan egitera, eta han hasi nintzen, nola nahi nuen Euskal Herrira itzuli, hasi nintzen pixkat begiratzen ze dinamika bazen zinemaren inguruan hemen, eta zinez izan zen kontzientzia hartze bat animalekoa, eta hor konturatu nintzen, hasi nintzen interesatzen euskal zinemaren historiari, opor denboran joan nintzen Donostiako filmategira, hango jendea ezagutzera, eta konturatu nintzen hemen ez gaituztela bat ere euskal zinemari buruz fitxik erraiten. Orduan, biziki pozik nago hemen izaitea, eta posible zait gehiago komunikatzeko euskal zinemari buruz, eta euskal ze publikoa hemen badago, baina ez dakigu, ez ditugu sekulan film horiek ikusi. Ni ari naiz segitzen hurbiletik errementari, haundila ere bai, eta beste dantzari buruzko filma ere, dantza, Telmo Esnalena, beraz, momentuko ez dakigu kontaktuan nago haiekin, baina filmak ez dira bukatuak, eta suposatzen dut zinemaldia goitatu beharko dela, itxoin beharko dela, eta bai, aurten lehen aldikoz joan nahi naiz zinemaldira. Oraindik uste dut iparraldean sortzaile edo zinemagile gutxi badirela, baina bada xedea hemen ere zinema egitea, eta bai, hemendik zinema egitea, baina uste dut momentuko aski gutxi direla, nahiko gutxi.